Gipuzkoako eskola adineko kirolak 30 urte ditu 2022an. 30 urtetan hainbat erronkari erantzun zaion arren, orokorrean gizartearen beraren bilakaera eta bereziki kirolarena berarena erronka berri erantzuteko atakan jartzen gaituzte. Aurre egin zaio, baina oraindik orain beste horren beste erronka daude. Urte horietan guztietan zehar kirola beraren eraldaketa etengabekoa izan da. Eraldaketa garrantzitsu horietako bat, desgaitasunari eman beharreko eskuartzeak izan dira. Ataka horietako bat desgaitasunarena da. Gipuzkoan, eskola umeen 107 batek du desgaitasun ziurtatu bat, Aldundiko gizarte politiketako departamentuko datuen arabera. Eta adin txikikoak diren bezala, egon badaude beste premia fisiko, psikiko edo eta zentzumenezkoak dituztenak. Ziurtagiririk izan gabe, inklusiorako aukerak ere bermatzea beharrezkoa da. Erronka horri urteak dira Gipuzkoako Kirologikituen Federazioak heldu ziora. 2017an, Aldundiko Kirol Zerbitzuak, urtetako ikuspegi hori kirol politiketako zeharlerro bilakatzeko asmoz, desgaitasunari arreta eskola adineko kirol eredua gauzatu zuen. Ereduak eskola ume eta familiei erantzuteaz gain, administrazioari egindako lege eginkizun bati erantzuten dio. 125/2008ko eskola kirol dekretuak argi eta garbi adierazten du zein eta nolakoa izan behar duen desgaitasun arreta ereduak. Eskola umeak beren eskolakideekin arazorik gabe integratzea sustatuko da. Hori ezinezkoa bada, jarduera berariazkoak aurre ikus daitezke. Ereduaren xehetasunak Aldundiko Kirol Zerbitzuko webgunean daude, nahi dituenarentzako eskura. Ereduak oinarrizko bi esku hartze planteatzen ditu. Eke taldeak, eki estrategia. Xehetasunak urrengo bideoetan dituzu eskuragai eta horrez gain ez zalantzarik izan guregana jotzeko.